Inmaculada Negugogor, parrokiko laguntzailea eta hainbat urtetan San Anton eguneko enkantean ibilitakoa. Egunon, Maku, noiztik ezagutzen duzu ohitura hau? Betidanik. Eta nor izaten zan lehen enkantea eraten ebana? Nire aita. Da beran aurretik nire aitite. Lehen antzina, hemen subastan atratzen zan dirua, zertarako erabiltzen zan? Parrokiko gastuetarako. Eta generue, nok ekartzen deu? Basarritarrak. Bertara gatozan jentiek. Eta ze genero izaten da normalien ekartzen dana? Ikusi oso moruen danetik. Txorixo, urdai, arrautza, gaztaie, esnie, ardauek, txampana, pastelak. Gaur egonda gauza bat nik zikulan ikusi jostetena, ez da? Makile eta hainbat diru ordaindu da beragaitik. Zenbat ordaindu da eta norkero handau? Makile, erondau justak. Oin gizonak izan da itzola zenbat ordaindu da ben. Ukin gotxuz hogei alakuek etxin berak eta... Ederto ba, eskerrik asko Makuri. Gugaz dago Lazaro Milikua. Bera parrokiko laguntzailea eta berak engidatu dau enkantea, arrematea edo subastea. Egunon? Egunon bai. Noiztik ezagutzen duzuzuko ohitura hau? Bueno, nik nazenetik 58 urte dekaz eta umetatik ezagutu dut eta azkenengo 10 urteetan enkantearen zuzendari zenaz. Engatxada enkantiratea, ze truko deko apurtxuet gauza kondoratea? Truko da ikustie, haber lehian azten dizenien bat eta beste bat, haber norarte jo leiteken euren diruen arabera arpeire begitu eta ikartzen da gogoa deukola gauza bat hartzeko, ez horregaitik hori da importanti enkanti eruteko. Jente batek arpeire begitu eta ikusten da, hau produktu nik erun bidot. Gaur batudan dirua, enkantean batudan dirua generoa salduta gero, zertarako da diru hori, aurten? Aurten aitiko ondamendireko izango da erdia eta beste erdia orain arte egin dugu moduen palenkerako. Esan zinke zenbat diru batudan enkantean eta gaurko egunean? Enkantean 1.500 eta 10 euro batu direz gaur, eta gero mesak eta koletarekin 100 larogeta 16, guztire 1.806 euro. Ederto, beste zuzen esateko? Ez, izen dela urtengo urtie, orain arte nik ikusi denik, jente gehien, igandea erodomeka izen da, eta horrepe asko esan gure dau, baina jentie krisisen dagoela esaten dabe, baina momentuz animatute egon da, ikusirik seguramente laguntzarako izango zela diru hau, baina orain arteko urtitan, azkenengo 10 urtitan, enkante hau erunduan urtitan, jenterik animatuena. Eskerrik asko ba.